Egun on denoi, ongi etorri eta mila esker bertaratu zareten guztioi. Euskara orain du izenburu gaur aurkezten dugun liburua, eta xular eguneratu baten irudia dakar azalean. Joko simboliko aski argi eginez. Azpititulu bat ere badakar, eraginkortasuna helburu. Eraginkortasuna baldin bada helburua, argi dago liburuaren egileen ustez, gaur egun euskara eskaz dabilela alor horretan, edo ez behar bestean. Eta hori da muinean liburu honen abiaburua. Izan ere, Walter Tauli hizkuntzalari estoniarraren ideia bat dator atzeko azaleko testuan. Aski argigarria. Halaxe dio, ez da egia hizkuntza guztiek konpetentzia komunikatibo berdina lortu dutenik, beren alderdi guztietan. Sintaxian, morfologian, hiztegigintzan, fonologian eta abar. Alegia, hizkuntzek muga nabariak dituzte, naiz eta muga horiek gainditzen aldiren. Zeren hiztunek berez hizkuntza erraz eta eraginkorra garatzeko joera naturala baitute. Abiapuntu horretatik, Mikel Mendizabalek, liburuaren koordinatzaileak, bi aditu bildu ditu. Aita Oliu Txinatarra eta Jesus Rubio, eta beste bilduma ere ekarri ditu. Mundu ezberdinetatik, Xabier Amuriza eta Inigo Lamarca. Gaur gurekin ditugu ia guztiak, salbu eta noski, Txinatik etorri beharko lukeen Aita Oliu. Berehala utziko zaituzte haiekin, liburuaren berri zehatzagoa eman dezaten. Alberdaniak bere aldetik, gogotsu heldu dio liburu hau argitaratzeari, gure izaeraren osagarria izan baita, sortze beretik, euskararen inguruko gizarte eztabaida bultzatzea eta horretarako material sendoak eskaintzea. Zurea da hitza, Mikel. Eskerrik asko. Eskerrik asko lehenik. Eta, esan nahi nuke pixkat zergatik sortzen den liburu hau, ez? Abia puntua, lehen oiarrek esan duen bezala, Walter Tauliren liburu bat, 1978an idatzi zuena, eta non aipatzen den ze garrantzia daukan bere ustez hizkuntzaren eraginkortasun komunikatiboa, ez? Da gai bat zan aipatzen, gutxitan aipatzen da, baina hor dago, ez da? Soziolinguistikak diona hartzen da kontutan, eta nik ez dut hori inoiz ukatuko, baina beste arrazoi batzuk oso garrantzitsuak ere badaudela, uste dut, naiz hartuko esaten gehiago ala gutxiago, baina garrantzitsuak zalantzarik gabe. Ondoren, Walter Tauli irakurrita gero, hasi nintzen beste autore batzuk irakurtzen, eta sorpresak hartu ditut, ez? Adibidez, Bernard Bitxagian, ez? Ja ez dago gurekin, orain dela 9 urte idatzitako liburu batean berak parte hartu zuen, eta berak asko hitz egiten zuen hizkuntzen eboluzioari buruz, nola hizkuntzak eboluzionatzen diran, pasatzen diran sintaxi konplexu batetik sintaxi eraginkor batzutara, nola hitzak beti simplifikatzeko joera daukaten, nola hitzak murrizten diran, hitz luzeak pixkate ez daukate kabidade handirik hizkuntza eboluzionatu batean, hitz luzeegiak. Eta baita ere, zenbait fonema, erresagoak dira ahoskatzeko beste batzu, baina batez ere aparato fonatzailearen aurrekaldean egiten diran fonemak, ez da? Sortzen diren fonemak. Eta, gero deskubritu nuen Jesus Rubio, ondoan daukatena, bere liburua Alberdaniak argitaratua, Euskararen garabideak egitu zitzaidan funtsezkoa, zeren bete-betean aipatzen du gai garrantzitsu hau, ez? Gero beste autore batzuk ere bai, Aita Oliu, asko gustatu zitzaidan, interneten aurkitu nun, eta, beraz dago hemen, eskatu zian pixkate bere artikuluaren erresumen txiki bat egitea, eta nik egingo dizuet, gozaizu inporta. Aita Oliok esaten du, bereiztu behar dela, hizkuntzei buruz hitz egiten danean, hizkuntza ikuspegi komunikatibo batetik,
eta hizkuntza sentimendu aldetik, edo identitate aldetik. Ez? Bi kontzeptu desberdin dira. Eta normalean nahastu egiten ditugu. Ez? Orduan, hizkuntza aztertzen bada ikuspegi komunikatibo batetik, aztertu behar da beste edozein teknologia bezala. Ez? Beste edozein teknologia aztertzen da. Zein dan eraginkorragoa, ez? Zeinek eskatzen duen esfortzu gutxiago, zeinek eskatzen duen energia gutxiago, zein dan efizienteagoa, eta hizkuntzekin gauza berbera. Ez da bakarrik egiten aldela, baizik eta egin behar dela. Bi kontzeptu horiek. Bakarrik egiten aldela, baizik egin behar dela. Ideia hori oso garrantzitsua iruditzen zait, ez? Berak esaten du hizkuntzak Bitxagianek esate zuen bezala, evoluzionatu iten diala, ez? Orduan, orain dela urte asko, hizkuntzak asko sinpleagoa zian, eta adibidez, zergatikan jartzen da aditza hizkuntza romanikoetan edo inglesean aurrean. Sujetoa, aditza, objetua. Bueno, efizientagoa dalako, zeren aditzak ematen digu esaldiaren klabea. Orduan, ez dugu entzun behar esaldi osoa, jakiteko zertaz hitz egiten nahi dan. Hori da euskaraz askotan gertatzen dana, ez? Entzun behar ez du esaldi osoa, eta azkenean aditzarekin ulertzen duzu zertaz ari dan. Kontestualizatua dagonean egoera ez da hain importantea, baina egoera ez kontestual batean bai da oso garrantzitsua da hori, bai? Aipatzen du ere, Bitxagienek bezala, aditzak simplifikatzeko joera daukatela, hor dago adibidez inglesa, adiz sistema simplea daukan, eta txinerak oraindik asko simpleagoa. Txinoak esate dute, nijan atzo, eta nijan bihar, takitxo. Zute bestik esaten. Ta zujan agian, bestik ez dute esaten. Ez dute ez da plurala sikiera sartzen. Hitzak ez dira aldatzen. Pentsazea abantaia da hori, hizkuntza bat ikasteko orduan. Aipatzen du ere, euskara bezalako hizkuntzak arriskua handia eduki behar dutela, zeren arriskua daukate bihurtzeko pixkate relikia bat. Baina ez komunikazio sistema bat. Eta euskarak, berak aipatzen du berezik, euskarak arrisku hori dauka. Azkenean euskarak jendeak ikasiko du euskara, baina geratuko da hor museo bateko objektu bat bezala, pieza bat bezala. Baina ez du erabiliko eguneroko elkarrizketetarako. Arrisku hori hor dago. Berak esaten du hizkuntzaren eraginkortasuna oso garrantzitsua dela, batez ere gizarte elebidun batean. Zeren jendeak joera edukiko du beti hizkuntza errexena eta eraginkorrena erabiltzeko. Hau da bakarrik euskara, hau beste hainbat hizkuntza dira, adibidez japoniarra edo koreanoa, edo korearra. Japoniera, 19. mendean eta 20. mendean, bi autore egon ziren, santzutenak, hizkuntza hau aldatu inberda. Shiga Nagoya eta, zintzen bestea? Shiga Nagoya eta, ez goratzen nahi. Autore pare bat izan zian, eta gainera ziren kulturarekin oso konprometituak, Moriari nori izan bigarrena. Shiga Nagoya eta Moriari nori. Eta horrean beraiek, japonesak askotan esan dute, txinerak badute hizkuntza bat guk ez daukaguna. Nahikoa da entzutea elkarrizketa bat txineraz, ikusteko ze abiaduran eta ze naturalidadeekin hitz egiten duten. Taliz japonera, esaldi simple bat, gehi beste esaldi simple bat, gehi beste esaldi simple bat, horrek muga handiak ditu. Eta, hori, bi proposamen horiek, ez zian aurreratea, jakina. Gero hitz egiten du ere zuzentasun eta ez zuzentasun gramatikalari buruz, hau da gai bat oso polemikoa, gure artean ez da onartzen debate hau, baina debatea hor dago, zer da zuzena hizkuntza batean eta zer da ez zuzena, eta zeinek erabakitzen du hori. Orduan, berak esaten du hizkuntza guztitan dago debate hori, etortzen instituzio bat, esaten ditu forma hau ez da zuzena.
Zuzena da beste forma hau. Baina beti, salbuespenik gabe, daude arrazoiak B hizkuntza defenditzeko eta esateko ez. Zuzena B forma dela. Ulertzen da pixkata esatena. Orduan, debate hori oso, interesgarria da eta bintzak kontutan hartzekoa da, ez? Berak esaten du ere askotan forma zuzenak baldarra diala. Oso zuzena izango da, teorian, baina eguneroko elkarrizketetarako ez du balio. Eta hori ere gertatzen dela, nolabait hizkuntza guztitan gertatzen dela. Batzutan gehiago, ez da batzutan gutxiago, ez? Hala ere, berak esaten du, hizkuntza ez da bakarrik komunikazio tresna, baizik eta nortasuna eta kultura ere badela. Eta orduan, beste alderdi hori ere ezin dela bazter batean utzi. Baina nolabait politika desberdinak dira. Gauza bat hizkuntza hartzea, nortasuna, kultura bezala, eta beste identitate bezala, eta beste bat oso desberdina komunikazio tresna bezala. Eta dena landu behar da. Ezin da bakarrik landu gauza bat, eta bestea, ez, alde batera utzi. Eta, bueno, hori da gutxi gora berak eskatu zidan egiteko bere kontribuzioaren erresumen bat, eta gutxi gora hau da, ez? Gero nik itzein nahi nuke pixkat autokritikari buruz, zeren autokritika badirudi askotan hartzen da gauza txar bat bezala, ez? Norbait, autokritika egiten dunean bere familiari buruz, edo bere herriari buruz, edo bere ideologiari buruz, askotan jende asko esaten du, traidore bada, ez da hori ez da horrela. Autokritika beharrezkoa da. Autokritikarik ez badago ez da evoluzionatzen, ez? Orduan, nik uste hori ere kontzeptu oso importante dela, ez? Nik uste euskara mailan garrantzi gehiegi eman zaiola zuzentasun gramatikalari, inposatu zaigu balizko zuzentasun gramatikal bat, balizkoa, eta hortik kanpo zaila da ateratzea. Eta horrek egin du egoera itogarri bat, ez? Eta, nahiko nukena da pixkate zabaldu lehio bat, eta ikusi badaudela beste aukerak. Jesus. Bai. Txanda, Egunon, ni mintzatuko naiz buruz nire artikulua. Buruz nire hemengo artikulua. Esan dut buruz nire hemengo artikulua, ez dut esan nire hemengo artikuluari buruz, ez? Horregon da, hitzaldaketa bat, hitzordenaren aldaketa, beste hitzordena bat. Baliabide azken batean berbera ere bilita, esan dut buruz hori, struktura hori berbera ere bilita, baina beste ordena batean erabilita. Hori euskaran eta munduko hizkuntza guztietan askotan gertatu da. Askotan, ez? Adibidez, hori ez da nirea zurea baizik, hori ez da nirea baizik zurea, baizik hori gora era, goian bilan aldatu da, ez da zer gertatu, ez da azken batean aldaketan normal bat, egia da badaudela ohiturak, badaudela inertziak, badaudela sinergiak eta baina azken batean dira baliabide tresna sintaktikoak, ikusi behar da, euren potentzialidadea, euren potentzia, handiago edo txikiagoa, euren efizientzia, handiago edo txikiagoa, euren efektibitatea, euren diskursibidadea, euren propiedadeak, aztertu behar dira, eta ikusi, horren arabera, bilakabidea izan daiteke nobiagoa edo, edo potentziatu behar da, ze bide, hemen nire artikularen titulua zen, garabidea edo ezbidea. Mantetzen dut hain, gehien bat nagusitzen ari dela euskararen munduan ezbidea. Ezbide bat, hau ezbide bat da. Hau ez doa inora, bale? Eta behar dela potentzatu garabidea, horrerantzako garabidea. Ondo, ordean esaten nuen, gauza horiek aldaketa horiek, hitzordena aldaketa horiek oso normalak izan dira. Hain normalak, gauza horietaz arduratzen da hizkuntzalaritza diakronikoa, ez? Hau da, historian zehar, denboran zehar orokorrago, denboran zehar sintaxiak eta hizkuntzak oroar izan dituzten nola aldaketak, ez ditu, eta orduan hor esaten digute gure hizkuntzalari diakroniko importanteenak, esate digute, euren analizietan euskararen hizkuntza sintaxi zarra, esan nahi dut,
euskararen sintaxi zarra zela V, S, O eta prepositiboa. Esaten digute hori, euren analiza egite dituzte, aztertzen dute euskararen morfologia, eta hortik ateatzen dituzte ondorioak nolako sintaxia, normalian nolako dedukzioa egin daitezke, nolako sintaxia egon zan, aspaldian euskaran, eta ateratzen dute konklusioa, ez den aspaldian euskararen struktura sintaktikoa, zala VSO, pentsatzen dut, ez konfunditzeko, VSO eta prepositiboa. Eta hortik abiatuta, gero eta gehiago joan zala bilatzen, oaingo ustezko SOV eta pospositiboa. Orduan, aldaketa horiek hain normalak izango zian horren arabera, nun euskara bera, eta beste hizkuntzak ere bai. Euskal hizkuntzalari diakronikoak proposatzen duten aldaketa hau ez da oso normal, ez da baten normala, eta nien hau ados horrekin esateko. Nire artikulan esaten dut, nik uste hola ezala izan, baina, bueno, eurak esaten dute hori, ez? Eta euren esanetan, aldaketa horiek izango zen hain normalak, non hizkuntza bat hasieran izan zana euskara bera, izan zana prepositiboa, eta aditza aurrean jartzen zuena bihurtu dela, SOV eta euskara bukaeran, principios, bueno, gero eta gutxiago, jakina esateko, bihurtu denez, osea, hain normalak nola, hori. Aparte orain ikusten ari gara, berriro atzera, nola, hainbat estruktura buruazken, aditza bukaeran jartzea eta hori, gauza horiek gero eta aulago dabiltzala, eta gero eta gehiago jartzen dela aditza aurretik, ze hori da, hori bai dela, bilakabide normala munduko hizkuntzetan zehar, ez? Orduan, hori da, azken batean gertatzen da, munduko hizkuntzetan, ikusten dira, badaudela joera diakronikoak, hau da, denboran zeharreko joera garbiak, eta horiek doaz, horiek abiatzen dira normalian, holako SOV, edo hobeto OV, ze sujetoa beti bukatzen da zieran, ze da parte tematikoena, parte da nobait marko bat, ez? Marko tematikoa, ez? Baina, bueno, demagun parte predikatua, ez? OV, estruktura batetik munduko hizkuntza guztiak, osea, esan nahi dut latina, esan nahi dut bestea, munduan, osea, gehiengo handi bat ez esatearren praktikoki guztiak, beti, linguistikan beti daude salbuespenak, ez? Baina, kasu honetan oso gutxi, eta ikusi beharko zein dien salbuespen horiek, bueno, beti egoten dira alako salbuespen bat, ze beti egoten dira gora oso bereziak, ez? Munduan zehar, ez? Baina, bueno, munduko hizkuntzen gehienak pasatu dira OV izatetik, hau da, objektua eta aditza buru azkenak, hau da, aditza bukaeran jartzetik, VO, aditza horretik, eta komplementua gero jartzea. Eta hori da tendentzi oso orokor bat, ez? Eta hor, hainbat hizkuntzalari ja aspalditik, hainbat hizkuntzalari saiatu dira hori azaltzen, erabiliz euren eredu teorikoak, euren justifikazioak, adibidez Tonlin, izan zen holako, edo da, ez dakit hildan, hizkuntzalarietako bat, zeinek proposatu zuen eredu bat, nun, zaitzen zen, azaltzen zergatik ordena batzuk, hitzordena batzuk, ziren efizienteagoak zein beste batzuk. Bale? Aspalditik, ja mila, 1995, oza, bain dela 40, berrogei baino gutxiago. Baina gutxi gara bera, 40 urte, ja gauza hauek aztertzen ziren, eta badaude hainbat eredu, nun gauza hauek aztertzen diran, eta aspalditik, eta ematen dian justifikazioa, justifikatuta dago, beste kontu bada, gure inguruan ikasketa edo azterketa horiek beto esan da, ez dutela izan bat oi hartzunetik, edo oso oi hartzun gutxi izan dute. Ez, beste interesak beste bideo bat joan dira, baina oso gutxi aztertu da hizkuntzalaritza funtzionala. Hori da, arlo horren pixka bat izendapena, ez? Hizkuntzaritza funtzionala oso gutxi landu da, hemendik, baina hori ja aspalditik lantzen ari da, eta daude justifikazioak, ez? Eta eredu teorikoak, eta eredu formalak, nun gauza hauek azaltzen dira, o saiatzen diren azaltzen, ez? Bide hortatik nik ere bai hemen formulatu dut, edo planteatu dut eredutxo bat, hori ere azaltzeko, norabide orokor hori azaltzeko, nola hizkuntzak bilatzen duten bide bat, garabide bat,
hortik nire aspaldiko lehen zuk aipatu zuen liburua, Euskaren garabidea, hori da garabidea, ez? Osa, badago garabide orokor bat hizkuntzen artean. Eta nik nire eredu horretan, zin azken batean da eredu teorikoa baita ere, hori dago oinarritua han diskursibidadia. Diskursibidadia da elementu nagusia, zeinen arabera, azken batean hizkuntza lehenago beranduago, garaizarretan gauzak oso bereziak izan zitezken, ez? Garaizarretan, oso leku txikietan, oso leku itxietan, jende gutxiren artean, edo zer gertatu liteke egia salteko, en fin. Baina gero eta gehiago, eskakizun eta baldintza komunikatiboa gero eta handiagoak izaten dira, ez? Osea, egunkarietan, adibidez, egunkarietan, hainbat lekutan, gero eta baldintza komunikatibo hori, ez, handiagoak izaten dira, eta hor eskertzen dira, gero eta tresna sintaktiko, azken batean, tresna sintaktiko potentiagoak. Zoiek albidetze dute, diskursoa hobeto lotzea, hobeto artikulatzea, eta gauzak modu aberatsago batean esatia, efektibo batean esatia, eta efizienteago batean esatia. Hori da kontua, ez? Orduan, hor proposatzen dut eredu bat, eta azken batean horren zentrua, horren ideia nagusia da, diskursibidadea. Diskursibidadea zer da? Diskursibidadea oroar, beti ere daude salbuespenak, beti daude egoera komunikatibo bereziak, oso kontestualak, zuk esaten zen bezala, nun gauza hauek ez duten euren lan egite, baina oroar hartuta beti da hobeagoa hasieran ematia parte oinarrizkoena. Egunon. Bai. Egunon. Diskursoaren parte oinarrizkoenak, ez? Hau da, lehenago zein euren komplementuak. Zen du lehengo parte oinarrizkoena, lehenago burua eta gero komplementuak. Hau da, sujetua lehenago zein bere predikatuaren barruan aditza lehenago zein bere komplementua, bere osagarrien barruan, osagarri buruak lehenago zein euren azpi osagarriak, eta hori beti ere hori da diskursibidadia, hori da estruktura diskursiboa, hori da estruktura zeinetara edo zeintara jotze duten hizkuntzak epe luzera alba dute, hori beste kontua da. Ze, karo, gauza bada hori da la bidea, eta beste gauza da izatea bide hori, ez? Baldintza batzuetan, baldintza konkretu batzuetan izaten da, eta beste batzuetan zailago izaten da, hor baldintza intralinguistikoak egon ditezke, baldintza extralinguistikoak ere bai, baldintza kulturalak egon ditezke, giro kulturala, giro kultural ertsia edo giro kultural zabalagoa, analiziak, euskaltzain hizkuntzalarien analizi modu batekoa dago estekoak, eta bar, zaildu dezakete prozesu hori, edo ezin du, edo inkluso atzera, eraman dezakete prozesu hori, bihurtuz estruktura are atzerakoiagoa, are regresiboagoa, eta ez progresiboagoa, eta ez diskursiboagoa. Eta bueno, hori da ideia, orduan gero ja bukaeran, nire artikularen bigarren partean zehatu nahi hori aplikatzen pizka bat euskararen kasuan, pizka bat ikusteko euskarak gaur egun ze beharko zuen, zin izango litzaken, berak beharko zuen bidea, ez? Gara bidea, eta ez daukagun, nire analizian, ez bidea. Nundik, hori, ez bidea hitzak dana esaten du, ez? Eta hori izan da, pizka bat nire lantxua, bale? Ze hori. Bai, labur, besterik gabe, Mikelek proposatu zidanean, aizu, animatuko zinak boni buruz hausnarketa bat egitera. Eta, bueno, egia esan egitzean asko kostatu behit ezatea. Zergatik, manituelako hainbat ideia, hainbat hausnarketa eginda. Eta horiek oinarritzen dira, nire ibilbidean izan ditudan lau esperientzatan. 70 margarren erdilaldean,
ezin nintzen euskara klaseak ematen, eta hor konturatu nintzen, ikarraizko zailtasuna zutela ikasle batez ere aditza potentziala eta subjuntibera ikasteko hor aditz laguntzailea zen monstruosoa. Eta orduan ni saiatzen nintzen, horiek saiastu daitezkelako, atzera eta atzeko atzizkiekin, arazorik ez. Eta horrek, hainbat gauza pentsara zizkidan, ni sartu den Lizeon ikasitakoa naiz, hemen dago nirekin, Mikelen Arreba Maia, eta Jon ere bai, eta han izan genuen irakasle bat, Sado Garmendia, eta arek aditz laguntzaileari izugarrizko garrantzia ematen zion, eta gozondi ikasi genuen. Baina, kontxo, benetan zaila datik kontratu nintzen euskara irakaslea izan nintzenean, edo klaseak ematen nituenean, ezen baten inoko zan zaila, batez ere, bi denbora horietan. Gero bestetik, hasi nintzen, zerukargian ditu nintzen lan egiten, 70. hamargarren zerukargian, argia baino lehenago izan zen zerukargian, eta han bat zegoen, zuzentzaile lanak egiten ditu, hainbat kronika idatzi ere bai, universitateari buruzkoak, eta sortu genuen atal bat euskara errezian izenekoa. Eta hori izan, zerukargiako kolaboradorek bidaltzen zituzten bere lanak, eta egiten genuen ezan hori errazago egin, ulertarrazago izan zedin. Eta nik uste arrakasta izan zela esperientzia hori. Gero, 80. hamarkadaren erdialdean, ez zuen bide fakultean zatu nintzanean, 84an, 85an, 86an sortu guen euskara batzorde bat, eta euskara juridikorik ez zegoen. Zegoen, dela 40 urte zari gera, ez zegoen, euskara foruak gaztelena izaten idatziak, eta euskal testu juridiko oso gutxi zegoen. Eta zuen bide fakulteak intzunea zen, hizkuntzalari bat kontratatu, Fernando Mendizabal, zoragarri ona, nik arekin ikasi nuen ikaragarri, euskara menderatzen zuen izugarri, eta Jesusak esan duen moduan, nikan ikasi nuen euskarak izan duela bere historian zer izugarrizko malgutasuna, egokitzeko izugarrizko gaitasuna, hizkuntza da, euskara hizkuntza bat zoragarri bikaina, aizuzen ere, enboldatzeko eta egokitzeko, evoluzionatzeko duen gaitasunagatik. Danera ikasi nuen, sintasiari dagokionean, gaur dogmatza ditugunak ez dira lakoak izan. Euskarak sintasiari dagokionean, aldera izugarrek izan dituela eta posibilidea handiak izan dituela. Eta Fernandorekin batera sortu egin genuen euskara juridikoa. Bintzat euskara juridikoa izan ziteken oinarri batzuk. Gero zer gertatu zen, euskara gaztelenekin eraban mendekotu egin dela, alegia gaur egun legebiltzarrak itintuen legeak ez dira, euskaraz idazten, gazteleneraz idazten dira, zoritxarrez, eta orduan itzultzaileena izaten da, gazteleneraz egiten den hori euskarara bihurtzea. Tamalez diot, zen eta gaztelenezko hizkuntza juridikoa ulergaitza da. Herritarrak ez dute ulertzen gaztelenezko gaztelania juridikoa. Eta euskerak aukera hori galdu egin zuen, alegia euskera sortzea euskara juridiko errezago batean. Eta horita gero, gaur egun zutagile naiz egunkari batean, eta saiatzen naiz, nire zutabeak alik eta, euskara zuzenean bai, baino alik eta ulerterrezenak izan daitezen. Eta bukatzeko esango nuke, euskarak arronkasko ditu, nik bi alor, bi ere moi patuko nituzko, batetik audiovisualak. Audiovisualak gaur egun ikaragarrizko garrantzia daukate, batez ere belaunaldi gazteengan, eta euskara ala moduz mundu horretara egokitzen ari da, baina nik uste eta alegin handiago egin beharko lukela, gazteek zeintzuk audiovisualak izugarri erabiltzen dituzten, irakurri baino gehiago entzun egiten dut hizkuntza bat, euskara ere bai, eta hor egokitu beharko luke euskarak. Eta bestetik sare sozialak. Nik asko erabili baino gehiago, naiz erabiltzailea, baino irakurtzailea bai. Hor, abrazasun izugarria dago, informazio aldetik, eta euskararekin gertatzen ari dena, gaur egungo gazteak ari direla euskalkiak erabiltzen, berriro euskalkiak erabiltzen WhatsAppa eta Twitterra batez ere WhatsAppa erabiltzen dutenean. Eta hori besterik gabenik aipatu egin nahi dut, gaineratu egin nahi dut, zer eta iruditzen baitzaiei komunikazio hori dagokionean asko zere naturalagoa eta efikazioa izan daitekeela. Orduan hor badago eztabaida bat, eta Mikeli zorionak eta eskerrak eman dizkiot, eta baita liburuan parte hartu duten guztiei, zen eta eztabaida hau derrigorrezkoa da. Euskara bizirunei baldin badu, eta menditan zehar Europako hizkuntza zarrena da, eta zarrena da besteak beste izugarrizko gaitasuna izan duelako gaukitzeko eta evoluzionatzeko. Eta gaur egun erronka izugarriak esango nuke nikularean ditugula, eta erreflexio bat, hausnarketa bat beharrezkoa da. Beraz zorionak, eztabaida honi bide egiteagatik. Egun on da, hasteko
Ni ez nator nire liburu aurkeztera. Ni lagun baten liburu aurkeztera nator. Elkarrizketa bat egin zidan, onartu nion, eta gero zerbait bere liburuan egokitzeko moduan hizkuntza komunikatiboa eta pentsatu nuen izan zitekeela interesgarria, aditza simplifikatu izeneko atala. Eta era rotunduan eta kontundenten diot, nire ustez aditza simplifikatzen ezpada, hizkuntza honek ez dagoa etorkizunik, luzerik. Labur zen da, aditzaren 25% inork ez du erabiltzen, dakigunok ere. 25% aditzarena hiztun gehienek gaizki erabiltzen dute. Da gero eta gaizkiago. 50% gehatzen zaizkigu. 50% horreitatik, 50% beharrezko diren aditz forma horietatik, 25% edo gutxiago proportzioan hiztunek uste dut ondo erabiltzen duguna. Baina hori eta 25% edo 30%, lehen gaizki erabiltzen dutetik aparte, ez daukate gaitasunik aditz hori beharrezko hori erabiltzeko. Adibide bat, erderaz edozein hiztunek badaki, medikuak esaten badio, voy a pedir una consulta para que te vea un especialista. Para que te vea un especialista, hiztunik gehienek, ez dakite hori izaten, dornantzekoak, ez dakite. Ez dute gaizki izaten, esan dezakete gaizki, ikusi zintuan esan beharrean, orain, hiztunik gehienek edo askok, ikusi nizun. Ez kasu honetan esaten ari zen proportzio hortan, ez daukaten modurik hori esateko eta beste batzuk esateko. Orduan, hori horra da. Hobeto joango da, ni ez dagoat itxaruanik. Aditza hori dena hobeto ikaseko dugu? Ez. Orduan, nik adibide bat emango dizuet. Bueno, nundi joan daiteke, hau ez da nire aurkezpena noski, horretako hitzaldi beharko nuke, baina adibidez, nik esaten badute, baten izaten badiot, giltzak zeure amari emango dizkiot, eta gero hark entregatuko dizkizu. Ulertu duzu, ezta? Daurein esaten badut, giltzak nik zure amari emango, eta gero hark zuri entregatuko. Ez duzu ulertu? Ulertu duzu dena. Komunikazioa behar da? Dena ulertu duzu. Eta aditzaren komplikazio guztiak horretan, ez da insimplea, ez da. Adibide bat jarri dut. Horti doa, nik honen kolaborazioan, egiten dut. Eta batzuk esango dute behar, hori indion hizkuntza, indio komer, no seke, kagar da. Ez da. Ez da berdin, nik emango, nik ematean, nik emateko, orduan aditza jokatu egin dugu. Nik emango giltzak hark zuri entregatuko. Esan ditugu elementu guztiak. Eta bukatzeko, gure aditzak egiten ditu elementuak, 2 aldiz errepikatu. Nik eramango dizkizut, errepikatzen du zuietua, errepikatzen du plurala, errepikatzen du nori, eta errepikatzen du oietua. Hori dena horrela eginda, aditzonek, aditza daukan hizkuntzak ez dauka etorkizunik. Luzerik. Izan du, zango duzue, bakarri zegoenean izan du. Baina orain, leian hizkuntza potenteekin gaudenean, ez du. Nik hortik, egiten dute egin dudan ekarpen txikia, eta zerbait gehiago nahi izan ezkero egunen batean neure liburu aurkeztera etortzen banaiz, orduan zabalago egingo du, baina gaur, Mikelen liburu aurkeztera etorgara. Eskerrik asko, Mikel. Eskerrik asko, Tori. Bai. Duzue, begira, Mikeli denbora emango diote erantzuteko. Duzue, Mikeli denbora emango diote erantzuteko, kompromisoko. Euskaltzaindia ez da problema. Ez. Beti, euskaltzaindia ez da problema. Euskaltzaindia da, eragile bat gehiago, alduna egiten,
Baina ez da problema, Euskaltzandian ez epine. Euskaltzandian problema handiagoa izan daiteke Euskal Telebista. Euskaltzandia, ez. Eta nik esaldi bat daukat, diona, Euskara iraungo da, eta oraindik Euskaltzandiak jardunean jarraituko du. Orduan, Euskaltzandia ez da problema. Hori izan nahi dut, nik, orain Mikelek. Nik harremanetan egon naiz Jesus Rubiokin azken 20 urtetan, eta orain dela 20 urte giroa benetan itogarria zen. Benetan itogarria zen. Zan gai tabu bat, gauza betaz hitz egitea. Adibidez, nik psikopedagogia estudiatu nuen Mondragon Unibertsitatean, eta kurso bukaerako lanarekin liburu bat atera nuen, 2014an. Mondragon Unibertsitateko web ofizialean, aipatzen dituztela bertako ikasleak, indako lanak, eta ez zuten aipatu erekin. Adibide bat besterik eta, beren onerako izango zen, logikoki. Gai tabu bat izan da. Baina egia da, azkeneko urtetan, malgutasun bat sortzen ari dela. Eta espero ezagun jarraitzea. Jesus? Hombre, esatia, Euskaltzaindiak izugarrizko botera daukala. Hori argi dago, ez? Euskaltzaindiak esaten duna, azken batean Euskal Telebistak betetzen dula, ez? Orduan, ezin da minimizatu behar Euskaltzaindiaren boterea, ez? Eta, gure esperantza da, interesatuek bereziki irakurriko dutela, eta hausnartuko dutela, eta kaso, pizkana joango dela, gaia bere bidea egiten. Zeren gure ustetan, da bide bakarra, ez dago beste biderik. Ez dago beste biderik, ez bada garabidea, bestea da ez bidea. Ez dago beste bide bakarra da. Ordan lehenago edo bere handuago hartu beharko da, zenbat lehenago beto. Orain, egia da, orain arte oso jartzun txikia egondala, espero ezagun, gero eta gehiago izan dadila, eta batez ere, hizkuntzalari berriak akaso, edo, pixka bat, igual irakurriko dutela, hausnartuko dutela, eta joango diala ikusten, aztertzen hau, gauza hauek, eta ikusten, zein dian egoera. Baina, gehi gabe, Euskaltzaindiaren paperan ikuste, onerako edo txarrerako, importantea dala, importantea dala. Beraz, ia bidean sartuta daude euskalkiek eta itarua, kito. Alderantziz. Ez, alderantziz. Nik uste euskalki askok eskaintzen aldutela eredu bat, euskera komunikatibo bat egiteko. Baina zoritxarrez hartu da eredurik zaiena. Nik esaten dizut, liburua eman aldizut, ematen aldizut, baina, eskoletan erakusten da, eman dieza, zaitzeko, peket. Hori, lehendakariak diskurso batean erabiltzeko, baina eguneroko elkarrizketetarako edu balio. Eta horrean, eredu asko daude dialektotan, ni orain dela urte batzuk Nafarroan egon nintzen bizitzen, Arantzan, herrian, Euskal Herriko herririk euskalduna, lagun badago bertakoa, eta han euskara asko hitz egiten da, eta aditzak modu perifrastikoan erabiltzen dituzte. Horrean, asko zerrexagoa da. Esaten dute, heldu gara, esaten dute ematen aldizut. Horrean, nik uste dut ikertu barriela, ez bakarrik gaur egun, baizik diakronikoki dialekto ezberdinak eta atera eredu komunikatiboanak. Hizkuntza batean maila asko eta ezberdinak daude. Euskararekin beste horrepizia gertatzen da. Ez da, gauza bada, alegia, euskara bioteknologia edo zuzenbidea saltzeko orduan, edo kaleko hizkera, oso desberdinak dira. Kontua da, euskarak, eta hemen inork ez du kontrakoa defenditzen, aro batzu behar ditu. Euskara batua behar beharrezkoa da.
eta euskara batuaren guztiz aldekoak era, ni behintzat bai, inolako zalantzarik gabe. Baina euskara batuak arau batzuk jarri ditu, baina arau minimo batzuk. Ortograferi dagokionean, eta sintaxeri dagokionean ere bai. Agian, sintaxeri dagokionean bai euskaltzaindak hausnarketa inbarko lukela malgutasuna zabaltzearren, edo helburu horrekin. Baina ez forma batzuk ezabatu beste batzuk ezartzearen alde. Nik Fernando Mendizabal horrekin izugarri ikasi nuen. Ikasi nuen euskara balibide ikaragarri dituelako. Bizirik daude balibide guztiak. Orduan kontua da, balibideek, Xabiarrek ondo esan duen bezala, aditzari dagokionean, kontua ez da erabakitzea adiz laguntzailea ezabatu ingo dugu, ez jarraitu dezala bere forma guztietan. Baina jakin dezaten euskal hiztunek, jakin badakite, erabilera horti doalako, forma simpleagoak badaudela, eta Xabier jarri dituen adibideak oso esanguratsuak dira zentzu horretan. Kontua ez da ezabatzea, euskarek izugarrizko aberastasuna duka, mantendu dezagun aberastasun guztia, euskalkiak eta itanoa barne, baina euskara batua, amankomunadan hori erabiltzearen batez ere euskara idatzian, ontzat eman ditzagun gaur egun txartatzen diren formak, hori da kontua. Aditzari eta sintaxiri dagokionak. Jesusok ondo esan duen bezala, nik Fernando ikaragarri ikasi nuen, euskal sintaxiak klasikotara jotzen baldin badugu, harritu ingo gineake. Euskarak zibalibit, eta ze forma askoz ere komunikatibagoak efikaziari daukionean izan ditula jakitean, eta izan ditu. Eta hori ere euskara da, eta euskara hori zuzena da. Beraz, besterik gabe, zabaldu ditzagun, edo jakinazi ditzagun euskara dituen forma horiek efikazagoa egin dadin. Euskara, hori da kontua. Bai, duai gabe, esan nahi dut, ez? Ez dala ezer ezabatu behar, baizik aukera gehiago eman, eta aukeran erabiltzeko. Zer nahi dut, norbera, voluntarioekin nahi badu, beste guztiak horri izango ditu, nahi baldin badu, betiko moduan, egon edun moduan, hori bakoitzak erabaki behar du. Baina aukerak egon daitezela, eta landu daitezela, ez? Hori da kontua, eta horre ere euskaltzindeak ere badu paper bat, nire ustez, hori, ez? Errasteko, nolabait, aukera horien erabilera, ez? Euskalkien kontuan, euskalki guztietan ebilen, ez? Eta Bizkai ere euskalki oso zabala da. Eta batzuetan, iruditzen zaite euskalkietara jotzeak pentsarazten duela hor salvazioa dagoela. Eta ez dago hor salvaziorik. Hor dago, egon behar duena. Eta gertatu da, batua ikasketetan da egin denean, da orain, gainera, euskalki maila altuan dabilen jende artean persoa eta gertatu da, euskalki hitz egiten da. Gero, batuan, ikasketak eta batuan dago alfabetatua, jendea. Baina euskalkian ez dago alfabetatua. Eta euskalkia ere batua da. Bizkaian euskalki asko daude, azpi euskalkiak. Baina euskalkietan gehienak, hiztuni gehienak, ez daude Bizkaieran alfabetatuak. Gipuzkeran ere ez daude alfabetatuak. Orduan, saltua dago euskalki alfabetatu gabeko euskalkitik batu alfabetatura. Hitz egiten da euskalkian, baina ez daukate eredu, euskalkiaren eredu alfabetaturik, da eredu baturik. Bizkaiera egon da eredu batu bat, Gipuzkeran egon da eredu batu bat. Eta orain, berzola ditzen bertan, euskalkian egitea ulertzen da, nuko moduan egitea, ez dut herri bat aipatuko, baina hango moduan egiten baduzu, beste handi 10 kilometroko moduan, ez duzu egingo. Orduan hori gertatzen da. Da euskalkia ere alfabetatu, da euskalki batua ere jakin behar da. Mila esker. Momentuzat eman dezakegu, aurkezpena. Eta beste galerarik ez da. Mila esker, etorri zareten guztioi, parte hartu duzuen hoi, eta eskerrik asko.